garbi ikusten da eta pertsona lanean direnez jardun umorea eta giro ederra gaurkoan dira ezagun kale jira eta omenaldiak txistua degula lagun denon artean egun politiau primeran goza dezagun. Eta esan bezala, guretzako baita ere urretxun, ja, 50. Urte horrena, aurten, ospakizun eharrak izango ditugu, espero dut, zuek ere bizi ahal izatea. Eta nik, Neronek ez dagoa zuekin gelitzeik, ba gaur Iparragirren monumento bat inauguratzen dutelako Gernikan, eta nian izango naiz, baina esku honetan utzen zaituztet, eta batez ere oso esku honetan, ba, Jose Mari, Jose Javier, Juan Manuel, eta beste hemen dauden txistulari guztien eskuetan. Egun hon bat izan ez dazuela, eta esan bezala, ongi etorriak Urretxuko herri honetara, eta esan bezala guretzatu gore ongi bada. Mila esker. Eskerrik asko, alkate jauna, zinegotziak eta, bueno, 2007 urtean sortu zen, beraz. Urte askotxo pasadia, ba hemen ikusten gaituzu txistulari famili ontako kide batzuk, beste askore hortikan ibiliko dira eta ohitura daukagu urtero ba, batzarra herri-zerri egiteko, ezta. Aurten hemen tokatu da eta, bueno, bakarrik ez zezkatu bizut, herrian daukasun altxorra mantentzu, mimatu, zergatik Urretxu eta ingur honetan zaletasun handia da, txistuaren alde lan egiten aida jende asko dago, eta eurek gure kulturaren alde lanen nahi dien eine horretan, ba, zion partetik ba, behal behabesa emate bai ez zuen, seguru behal lan honen egin eskatu izuela. Guk gaur egun berezi daukau, harren hau egin da gero batzar ostean ba, gure elkarteko kide berezi batzuei zilarrezko dominiko eskeniko ditugu eta ba hori xe, aziran esan dizut den bezala, eskerrik asko horreira gatik eta ia, beste noiz baita topaiten dugu, mila esker, guzti guzti joan izan gaitu. Horri garri bat. Ixe den du. Bai, azka gainetur egizkio gogoratu bai. Eta, bueno, Urretxuko bazar bateko urminen egindako. Ba, eskerrik asko, daran izan gaitu.
guztientzat, urretxuko txistulari taldearentzat, ohore handi bat dan, honelako ospakizun bat gurean gertatzean. Izan ere, badakizue, aurten urretxuko txistulari taldeak, bere urrezko esteiak ospatzen ditula, 50 urte, ospakizun nagusiak irailean izango dira, baina urte osoan zehar hainbat ekitaldi izango dugu, eta gaur Euskal Herriko Txistulari Elkartearen batzarra urretxun ospatzea, guretzat ohore handi bat da, eta aldi berean, ba, bueno, gure festa ospatzea honetan, olako parteidek da laguna izatea, ba, benetan pozgarri. Aldizkariko hiru zuzendari ohiri gure eskerrak adierazteko ekitaldia da gaurko hau. Sarrera honetan entzun duguna, Xabin Bikantik sortutako alkate soinua izan da. Jarraian, Xabinek berak idatzitako obra moderno eta bereziki zaila, baina txistu eta damolinaren aukeren zifristin guztiak ateratzen dituena. Jagoba Astiakaran jotzaile. Thank you.